Ez da egia. Ez da egia Zarauzko EAJ Zarautz gune tentsionatu izendatzearen aurka dagoenik. Eta hori guztia, azalpenak pribatuki eta publikoki eman ditugunean egia esatia da. Eta esan dizut, udan hitz egingo genula. Eta esan dizut hori gure bileretan, esan dut aurreko txanda batian, eta eskatu nizun udara arte itxoitia gai honi heltzeko. Eta borondatzia bagen eukala heltzeko, esan nizun baita ere. Eta ez da egia ere Zarauzko EAJarentzat etxe bizitza lehentasuna ez denik. Lehentasuna hori da. 91 etxe bizitza alokairuan bideratzea zarauztarrei. Eta ondoren izango da etxe bizitza tasatu guztien lehen erabilerako baimena ematea. Udal honek 1000 etxe bizitza babestu bideratzeko plangintza bat gauzatu du. Eta hori ez da inon gertatu. Eta 10 urte hauetan lehentasun bat izan bada EAJarentzat etxe bizitza izan da. Eta errexena da mozio baten bidez bestei esatea zer egin behar dugun. Baina egiten ari garenok lehentasuna jarri behar ditugu dauzkagun baliabideekin. Eta horrexetan ari gara. Beraz, ez da egia gune tentsionatuen aurka gaudenik. Eta ez da egia Zarauzko EAJarentzat etxe bizitza lehentasuna ez denik.